Badakizu Miluzen zakua banatu duzela? Banatu dute. Eta nora joan da, Astigarra gara upazuek. Hirugarren saioa gura nahientzat, eta zaku eskuratuta 7.600 eurotik gora. Ze moduz, Ibon Beñat? Poz-pozia gabe. Jaramuna, ze moduzkue? Erra. Ospatu genuen. Ez duzu dena xagutu oraindik? Oraindik ez digu den momen. Pentsatzen genuen igual atzerrira alde ingo zen utela, ez da? Hauek ez dira agertuko berriz Miluzen. Tentazioa bai baina. Bai, eta banderaren batzuk edo handik etemetik. Banderen kontuarekin zakua banatu genuelako aurrekoan. Ibon Beñat, ederra zuek barrera ikustie, Astigarragako gure anaiak ongietorri Miluzera. Eskerrik asko. Eta zakua berra biarazte honetan, berriz ere gurean. Ainhoa eta Eneko, kaixo? Gabon. Bueno, zuek ere saio hartan izan zineten, sokatiran kanpoan geratuta, berriz ere zakua betetzeko asmoz hori bai, ezta? Zaku betetzen izteko asmoz, bai, guk eruteko gero. Bai, ezta? Bestentzako emateko baino norberak irabazteko dago hau. Bai, ezta? Ea bazorterik badukazuen, ados? Animo. Elena Ainhoa ongietorri, ez moduz, Elena nondik zatozien? Gazpitikan. Eta kuadrillakoak. Bai. Lagunak. Bai. Ainhoa, eta dirutxuen nahi zenuten bidaiaren bat egiteko. Bai. Bueno, gertura landatara edo. Urrutiago balma daukagu beto. Bueno, zer egiten, Elena Ainhoa? Zetan lanien? Ni ikasten, erizaintza, Iruñan, Eta ni baita ikasten fisioterapia Kantabrian. Begira. Oso ondo. Gero, Elene horrez gain, sorosle ere aritu omen da. Bai, hontan bai. Zertan bai. Ea gaur ezen inorri itotzen hemen, Hoi da. Iazortea da, bueno, ongietorri Miluzen. Eskerrik asko. Denok prest, aztera goaz! Azteparera goaz. Esaten da, gauza bati 10.000 ordu sartuzkero, baditu egiten zarala, gai horretan. Baditu, 10.000 ordu, Bai, 10.000 ordu esaten da. Ibon Beñat, banderak ikusten 10.000 ordu bizitzakuek, bai, seguru. Beñate bai. Beñatek, bai. Bai, ez da? Bai. Afiziorik, olan, besterik? Bueno, Zeozetan aditu? kirola itea, tipikoa. Musika, ondo. Jakintzei buruz hitz egingo dugu, orokorrago izango dugu guztia. Pareak osatzeko prest? Bai. Norduen maira? Ni hoi. Zateko naiz? Badu Ibon, jakintza hauek eta aztertzen dituzten gaiak lotu beharko dira. Lehenengo aste parea honetan, badatoz, guazen denpora. Biologia. Izaki bizidunak. Osondo? Arkeologia. Antzinako Zibilizazioak. Astronomia. Gizakia. Antropologia. Gizakia. Osondo? Geologia. Lurra. Astronomia. Unibertsoa. Osondo? Paleontologia. Fosilak. Bale! Ia, zenbaki kontu gutxi agertu dela, Beñaten gustorako noski, baina lere denak osatu ditugu. Biologia izaki bizidunen azterketa arduratzen delako, paleontologiarena da fosilak aztertzeko ardura, geologiak lurra, astronomiak unibertsoa, antropologiak izakia eta arkeologiak antzinako zibilizazioak. Eta zuek, 60 puntu. Ibon eta Beñat lasai datoz. Ainhoaneko beste horrenbeste egin beharko dugu. Lasai guzti osatu, puntua pilatzen hasi, nordu maira. Eneko hartu leku mesedez. Berdin amaitzen diren hitzak, bi bertsolariren eta bosondo dau, eta dagozkien kontzeptuak. Denpora. Garagardoa. Tinta. Bai. Txirriña. Tirrinta. Dantza. Sinta. Osondo. Imprimagailua. Tinta. Bale. Aizea. Inta. Zingira. Inta. Aizea. Tirrinta. Bale. Egia, tirrinta hotxa ere gertu geneukala, baina zenean denak sartu zaizigu. Noski garagardoa pinta, edukiera neurri horretan neurtzen delako. Haizearen hotxari edo haize boladari pirrinta esaten zaio, imprimagailuaren tinta, dago berezik merke gainera. Dantzan, tinta dantza aipatu da hor. Zingiretako inta, zingira eta inta sinonimoak direlako, eta txirrinaren tirrinta aipatu bezala. 60 puntu. Osondo. Apairo.
asmoen iluzera etorri eta dirutxu eskuratu albada, aldana eta bidaia bat egitea. Helene, nora esate baterako? Hawaia, hola. Bitu ze ondo. Bueno, No, bai, eskontzen nahien Hawaira. Ainoa, zu? Ribera Maiara. Bitu, oso ondo. puntu asko behar dira, Bai. Ez dakit ditugun edo ez, baina Zego berri. zubi batzuk eta leku batzuk bai, nordu emaira. Ni. Ainoa hartu leku emezedez. Boraingo honetan zubiak gurutzatu beharko ditugu eta bakoitza dagokion hiriarekin lotu beharko duzue. Eta ia osatzen ditugun beste lehiakideak bikaina zibirata. Sorte honeskak, denbora. Baiona. Marengo zubia. Osondo. Bilbo. Katen zubia. Ez. San Francisco. Golden Gate. Osondo. Bilbo. Zubi zuri. Osondo. New York. Brooklyn. Florentzia. Ponte Betxio. Eta Budapest. Katen zubia. Oso ondo, Ainoa etorri. Big time! Geroz eta gertuago dago Ribera Maia, edo Hawaii. Zubi batetik bestera noski, Baionan Marengo zubiak zeharkatzen duelako errobi, Bilboko zubizuri, Kalatrabaren diseinu entzutetxua, Florentziako Ponte Vecchio, San Franciscon Golden Gate, New Yorken Brooklyn, eta Budapesten, Buda eta Pest artean, Katen zubia 60 puntu zuek ere. Wow! Ze oiko hori. Maila daukagun lehiaketa honetan. Jaun Andreok ikusten ziezen maila dagoen. Hori. Isil-isilik ikustagun, ze maila dagoen horrere. Ahoak itxitakoan noski, eta imintzioka Ibon eta Beñat bietako bat jarrita. Bai, ni joan nahi zain. Beñat joango da maitxora, oso ondo. Ea lau kontzeptu, bi imintzioka beste biak marrazki bidez. Beñat erne, denbora. Pistinera bota, salto, futbol, Oso ondo. atezaina, Vale. sukarra, Oso ondo. Marrazen. Emintziokari guztu hartuta. Bai. tarta, lata, atun lata, Bero? sardina, Vale. Oso ondo. pertsona, lanbide bat, Oso ondo. bufanda. Bai. Zoragarri. Bai. 30 segundo oraindik, faltatzen Hau duzela. telepatia bidez izan da. Sekretua zen baino. Hori izango da, dirua daukazunean lasaiago bizitzarela, Bai, ez da? nik esango nuke baiet. 4 asmatuta 80 puntu astigarra gara upazuet. Nataneko, zuek ere temple honean hasi duzu saioa, ea horri eusten diogun, nor joango da Maira? Neu. Ainoa oso ondo, bera imintzioka, bera marrazten, eta eneko, ea puntuak bilatzen ditugun. Ados, hortxe lau kontzeptuak, denbora. Sakatu bat, marrazten hasi. Horri zuri bat. Ez. Dordoka bat. Lore bat. Margarita bat. Ez, Berriro hasiko da. Ainoari. Aldatu ingot. Vale. Beste marrazki bat? Ez da zer dan. Esku bat, zer. Bueno, Giltz bat, zerraila. imintzioka. Argiak, fokoak. Bero. Bero. Argiak, fokoak. Estalpea, argia. Lampara bat. Bai. Oso ondo, lanpara. Venga, ino. Ea, marrazten. Marrazkia, venga. Osto bat. Iari. Ondo hori zara, Ainoa? Osto bat. Arrautza frigidu bat. Azuleko Ainoan, ez? Euli bat. Euli bat. Denborazko galdu dugu. Eta eneko dio, ez duela ikusi horrez, Bide batez, eta hemen ohar bat etxekoei,
Ze lehiakide asko itortu digute sekulako egurra ematen dietela, hemen agertzen delako marrazteko lekua eta argazki bat ondoan. Beraiek ez daukate marrazkirik, ez daukate referentziarik, horregatik hitz bat bere hortan etorrita eulia, irudikatu egin da, eta horregatik da zailago ariketa. Bueno. Oso ondo, zer zara, coach bat? Beti, beraz hartu anaza, hori da. 20 puntu, zuen markagailura bat asmatuta. Aitortu digutelako lehiakide asko, etxean ze egurra, baina hor argi zegoen euli bat eta. Baina hitza soilik jasotzen denean. Euren lana justifikatzen. Baita ere, Helene Ainhoa, argi geratu da, ez duzuela pistarik eta jasoko hemen, hitzak bere horretan. Baina animo, nor joango da maitxora? Helene, ondo, ea ba, eta batez ere garrantzitsua hori, denbora gehiegi ez galtzea, kontzeptu batetik bestera salto egin, ea lauak asmatzen ditugun. Helene prest, Ainhoa ere bai, denbora! Marrazkia? Txo zer? Bueno, bada zerbait, Ainhoa? Aizkora. Bai. Ondo. Aerobik. Dantza. Bero. Gimnasia. Bero. Aerobik. Bero. Jazz dance. Bero. Segi. Ondo ari zinen. Eta gure pozik. Hor. Zer dago, Ainhoa? Unela. Bai. Oso ondo. Aerobik. Dantza. Bero. Irakaslea. Aerobikeko irakaslea. Gimnasio. Ez. Antzeko bat, Ainhoa? Zu dantza. Bestea, saiau bestea. Txikia, borobia, janaria, iarra. Oso ondo lehene. Ona! Intxaurra. Bai! No, aerobik, dantza. Hartu leku ere. Zumba, hori falta izegun. Ze gainontzeko disiplina, just dance ere, aipatu dugu. Zumba, Intxaurra oso ondo. Ondo? Bai, argi geratu da, sagardotegi batean baino gehiagotan izan zaretela. Ohitura hori, ez ezagun sekula galdu, mesedez. Emergentzietako keinuak balio izan du, 3 oso ondo 60 puntu neskak. Zumba. Nahi sekula izan klase batean? Zumba klase batean? Nire nahi egoten inoiz, eta justo zumban bat bai. Ah, bai? Eta oso ondo. Baina bat. Bat. Bat oso ona, eta listo. Baina oso divertigarria da. Ibon baina, hitz eskutua. Daukagu hor gordeta batez, asko zuentzat, Nordu Emaira. Hartu leku bainat, mesedez. Eta txandaka, bueno, jarrai dezagun telepati horrekin, anaien arteko Bluetooth berezi horrekin. Guazen, denpora. Isilezko? Sekretuak. Wow. Liburua. Horria. Bokadilloa. Komikia. Oso ondo. Ketchupa. Tomatea. Txuria. Mayonesa. Oso ondo. Oinetan. Zapatak. Oso ondo. Lertxundi. Benito. Dantza. Paso. Lander. Paso. Urrengoa. Nahi ezen. Kanguruak. Koalak. Herrialdea. Australia. Oso ondo. Bikain. Oso. Eta orain, hitz ezkutuarekin batera, pertsona ezkutuare bai. Naia Lertxundi, norrote da? Dantza kide bat. Dantzako kide bat. Elkarrekin aritzen zarete dantzan? Egonez, akaso? Ni ez baina zautzen ez. Zautzen duzu, bueno, alata guztiz ere, 5 zuzen emanda, nahiari eskuminak noski, eta zuei 1 puntu! Gaur oso saio dantzagarria, zumba eta... Bai, eta Ibon eta Beñaten biografia osoa ezagutzen Baita ere, atzo, saltxitxak eta horrela ari, bai? Zuek ezagutzen ari gara. Ondo, Ainhoa eta Eneko beste horrenbeste beharko genuke. Bai. Nordu Maira. Neu. Hau, Ainhoa. Hartu lekua, eta esan dakoa trabatuzkero aurrera egiteko aukera, baina harintxu komeni. Ainhoa, guazen, denpora. Irteera, Sarrera. publikoa, Emergentzia. ikastolarekin, Bidaia. Txangoa. Bi segida mota dituzu. Bai. musika, Rock. jaietan, Kontzertua. taldea,
Gatibu. Iruña. Takit. Bota, saiatu, Eneko. Hitz bat. Riau. Tromboia. Broken Brothers. Kalean. Txaranga. Oso ondo. Kostatu zaigu. Ez. Bai. Ez da bai da, hartu leku hain mesedez. Azizarete, ez da bai. Txaranga, ikusiko zen zen bat baino gehiago zuek ere. Tromboiarekin Broken Brothers ere aipatu duzu, Bai, hori, maia, Sekulakoa, Maia, Oso ona, azkenean bat zuzen emanda. 20 puntu! Itz eskuturago da, Selene eta Ainoa, nortu maira? Ni. Ainoa hartu leku mesedez. Bortxe, komeni azkartxu, betetzea zeregina, denporak iaz egiten duelako, eta paso egiteko aukera hori bebai. Ainoa prest? Bai. Denpora. Ahoa, Engaña. hortzak, Dentista. pintau, Espainiak. Oso ondo. paso. Autoeskundeak. Letrazopa, Sudokua. urrea, Zilarra. brontzea, Medalla. paso. Pobrea zen. Txoznatan, Musika. basoa, Sinonimoak ezin erabili, eta lantzu ezen. paso, Hartu leku Ainoa. Bai, basoa eta edalontzia oso gertukoak direlako sinonimoak, baina azkenean edalontzira bi zuzen sartu dituzu, Berrogei puntu! Ondo? Eta marka alduei bizkaiezo bat botata, 240 puntu ditugu Astigarragan, 100 puntu Bilbo Iurretan eta 160 puntu Legazpian. Trigoaren berbetara goaz. Hiru taula, mutilek zeuekin hasiko gara, ezinbestekoak izango dira noski urrengo fasera pasatzeko. Abantaila daukazue, Ibon eta Beñat, ia zer gertatzen den. Baina Badator. oso garrantzitsua hemen errebotearen garrantzia, Beraz, eutxi garri. Badator lehenengo taula zuentzat, ia eusten dio zuen, denpora. Gutxi errea, Ainoan. Garmina. Gutxi errea, Ainoan. Elkordina. Lumatu, Uztarrotzen. Ziflatu. Naigabea, Iparraldean. Garmina. Ainoa? Gutxi errea, Ainoan. Elkordina. Lumatu, Uztarrotzen. Ziflatu. Naigabea, Iparraldean. Magaloa. Gutxi errea, Ainoan. Elkordina. Lumatu, Uztarrotzen. Ziflatu. Naigabea, Iparraldean. Ia. Helene? Gutxi errea, Ainoan. Elkordina. Lumatu, Uztarrotzen. Ziflatu. Naigabea, Iparraldean. Ez. Eta azken hori, denbora azkando joan da, beraz, aurreko biekin geratuko gara. Kinoa falta egun, nahigabea esan nahi du. Niri ere kinoa jateak egiten dit. Nik ez dakit, ez behar egitatu? Naiz berezik izalea, zuek oso ondo, 20 puntu. Ikain. Zuz probatu! Zuzu probatu kinoa? Bueno, buruan gauza goxoak baditu, baina kinoa, Helene, zu ere, ez bereziki izalea, horregatik ez duzu asmatu akaso. Ba, Ainoa teneko bigarren taula zeuentzat, ia usten diogun, Ainoa, prest? Bai, prest. Badator, denpora. Itzali, zuberoan. Handeatu. Itzali, zuberoan. Mutxitu. Helene? Itzali, zuberoan. Kokoa. Itzali, zuberoan. eo, Estebete mota saran. andoila, Ezbaia zalantza, markinan. kokoa, Ibon? Itzali, zuberoan. Eo. Estebete mota saran. Andoila. Ezbaia zalantza, markinan. Aiko maikoa. Xautu, aitu amikutzen. Mutxitu. Itzali, zuberoan. Eo. Estebete mota saran. Handeatu zen. Bai? Handeatu zen. Baina azkenean horrekin geratu gara, zuzen emanda, 10 puntu bikote. Hirugarren taula dator. Helene eta Ainoa aukera, behintzet, eustekoa. Helene bai? Bai. Guazen.
Denpora. Neskapolita Bergaran. Azatza. Neskapolita Bergaran. Arreta. Ibon, Neskapolita Bergaran. San Juan sorta. Ereindako hildoa Mailabian. Aztatza. Begia atxiki hegoaldean. Bastitu. Neskapolita Bergaran. San Juan sorta. Ereindako hildoa Mailabian. Azatza. Begia atxiki hegoaldean. Behartu. Ainhoa, Neskapolita Bergaran. San Juan sorta. Ereindako hildoa Mailabian. Asatza. Begia atxiki hegoaldean. Fiegon. Neskapolita Bergaran. San Juan sorta. Ereindako hildoa Mailabian. Zatza. Zaindu! Hegoaldeko hitzak zaindu. eta erantzun sortatik San Juan sorta bera bakarrik sartuta dugu, hori bai, Ainhoa eta Enekorentzat, 10 puntu. Eta markagailuak. Ibonek eta Beñatek, 250 puntu. Ainhoak eta Eneko 110 puntu. Helenek eta Ainhoak 180 puntu. Ainhoa eta Eneko, zita, amaitu zaigu abentura. Zita. Zemuz? Ba, ondo. Kanpora espagine jungo beto, baina ondo. Ja, aukeran hori. Bueno, egia da itzulera laburra izan dela. Oroitzapen politak etorri zaizizue dena den. Bai, bai. Asko. Hala ere, Hortarako balio izan pasatu du. dugu. Zederra, Ainhoa, aurrekoa zoragarria, ikaragarria ederra izan zalako, eta orain asko posten gara, bueno, animatzen zaretelako barriro betortzen. Ainhoa, ez Bai, da? aurrekoan gustora ibili ginen, da zergatik ez Inguruko ere deialdia luzatu, Bai, bai. eta Joseba Agutiri eskuminak, Ainhoa, Eneko eskerrik asko, eta ikusiko gara edozein herriko jaireta, bitu zendo. Seguro bai. Agur, agur. Ez ondo, eta beste tartetxo bat aurrera egin aurretik, atzean utzi genuelako ja, udako herrietako festa denboraldi, dotore eura, eta gure gibelak sabelak ere eskertu du nolabait, eta eskertu du gure gogoak ere, ze pixka bat baretu da, udan izan den polemika handienetako bat, festez ari garela, txosna edo txosna, nola esan, nola idatzi, ez eta zeta gora eta bera, zuk Ilaski nola esaten duzu? Nik kontuan izan da, Kontuz, Ilaski zetaz dala eta ezekin idazten dudala, hortik abiatuta, txosna bezegaz. Txosna, orduan. Dana eze. Egia da, banatu direla hainbat iritzi, baina hori gutxi balitz, gainera gogoan izan, aste nagusian Bilboko PSE-ko kide batek, zutara egur gehiago botanaian edo, 3. bat ere proposatu zuela, zosna esan da. Orduan, txosna, zalantza geneukan, orain horri gehitu diozu zosna, eta hurren urtean jazakit festarik ere izango den. Igual deialdia luzatuko diegu gure agintariei, eta gure lider guztiei. Arkatu, 3. bidea beti dago somodan. Bai? 3. bidea beti. Ze izango da, zosna orduan? Zatozte zosnetara? Ni igual etxean geratuko naiz, parandarik egin gabe. Erabaki behar dugu zerbait. Erabaki eta bateratu iritzi guztiak mesedez. Bateratu markagailuak guk. Zerotik hasiko garalako. 2. fasera sailkatuta, Ibon Peñat gaur apurtxu eta arretute zauzi, Bai, gaur errez. Lasaio. Ondo. Elena, Ainhoa, posik? Oso. Helburua beteta, ez da? Bai. Etorri eta sailkatu. Amildegi hori pasata ja bentzat, ez da? Eta laierako prest, suposatzen Beti. dugu, osan da. Bide batez, eta tensioak garintzea aldera, ez da ezer gertatzen lehen bizikoz migiluzera etorri, eta zuzenean kalera joaten bazarete, Ze badago hor, beldur bat ere. Oso coach gaur, Bai. Puntua banatzen azterago. Zer dako zu, dekalogoa, maiazpi. Une oro bat. Ea sufritzen duzuen pixka bat. Hori da orain nahi duana. Definizioekin, nik irakurri eta zuek kontzeptuak asmatu. Ibon eta Beñat, biok prest? Bai. Denbora. Landare batzuetan sortzen den ziri zorrotzetako bakoitza. Azaltza. Landareetan, zorrotzak, Arantza. arantza, ze leku polita. Animalia hau bezarkatzea arriskutsua da arantzengatik. Trikua. Likua, bai. Euskara ikasteko ikastetxea. Euskaltegia. Zuzen, 40.000 giar inguru dituen elefantearen gorputz atala, Trompa. trompa, gurpil txiki batek eta ari batek osatzen duten aur jolasa. Jojoa. Oi, gaurkotasuna duen gai bati buruzko prentsa artikulua, prentsan, Kronika. kronika, bidaiariak garraiatzen dituen automobil gidariduna. Taxia. Taxia, hiri askotan taxia lortzeko altxatzen dena, Eskua. bikain, nekez usteltzen den jaki gozoa. Gozoa, Eztia. eztia, bai. Ontzi eta kutsak estaltzeko erabiltzen den Tapa. gaineko zatia. Tapa. Tapa! Oh!
merkagailuaren parte batekin publikoa ere erosi duten. Ondo, 10, puntu, zuen merkagailura. Gu ez, gu erosi barik, oraindik. Baina egia da, eman dizuete Bai, eskutekorik eman zide? Pixka bat, ondo. Batzuk pixka bat besteak ez, aukeratu dituzte ondo. Honi bai eta honi ez, eta... Helene, Ainhoa, publikoa zuen alde jartzeko aukera orain, batez ere puntua pilatzeko, hori da importantea eta. Definizioak, denbora. Xake joko edo dama jokoetan piezak kokatzen diren ola. Taula. Bai, etxe baten azpian lurraren mailatik bera dagoen gela. Sotoa. Oso ondo, argizagiak ikusteko optika tresna. Optika tresna, urrunera ikusteko, probatu, hor bat. Teleskopioa. Bai, norbait begiz jo baduzu, ark sortzen dizuna. Bera begiz jota, ze sortu dizu? Probatu Ainhoa, bota zerbait? Interesa zen. Donapaleukoa dena berriz? Donapaleutarra. Bai, pertsonez mintzatuz indartsua, osasuntxua, sasoikoa dena. Sanoa. Letra bat sobran hor. Indartsua. Alegia, sendoa. Sendoa zen. Halere ondo, Helene, Ainhoa lekua topatzen oraindik eta Laurekin, bale, 40 puntu. Heteroglifikoak datoz. Ibon Beñat, erakutsi beharko. Hor, rebezera nuen lekuan, zergaitik zaudeten hor. Bai? Beharko. Babadator lehenengoa denpora. Trampazulo parkea hemen dago. Astea. Astea, bala erantzun erazati? Asteazu. Asteazun, bale. Antxonek barra egiten dit eta itxaron. Azaltzeko Iboni eskatuko dut azalpena. Ze ikusten genuen? Hoi da Ronaldon oiua gola sartzen nian. Publikoa gobetu ingo du. Oso ondo, hemen batzutan gure lehiakideak kexak izate dituztelako gidoilarien kontra kasunetan neun nintzen. Zer da zu? Zer da zu? Ba, Ronaldoren oiua. Eta hauek ere, bueno, zuek oiurik ez egin, zuek finago azarretelako, zu, ez du esan. Basteazun, bikain, batetik bat. Ia segurretan bigarrenarekin, denpora. Inguratu ona eta... Nakabi Potter. Binaka baderantzunen zati? Binaka jarri. Binaka jarri. Zorada, Naka, binaka. Binaka eta Harry Potter jarri. Kasu honetan, binaka jarri. Oso ondo. Ikusten nuen, naka irakurrita beste norabait egingo zuela buruak ere. Oso ondo. Gazte garbia ditugu. Arima garbia hau gazue, oso ondo. 3. eroglifikoa, denpora. Ze ona zegoen. Legatza. Legatza, oso ondo. Oso ondo. Igual, kasualidadez hori atzorea faldu zen uzelako. Ez, baina hor txegertu. Charles, leg, esango luke, hankari leg esango lioke, eta atza, legatza, oso ondo. Eta 3 asmatu dituzue. Ze plazerra, hainbeste puntu banatzea, 90. Zalantza batekin geratu naiz. Esan aiazki? Zalantza txiki bategaz, Ibon eta Beñat zuen etxien legatza, ze eratara. Jaten da? Batzutan labian jate dugu, bestatutan saltxa berdian, eta regoztatu ere bai. Honena nire jatori, maionezarekin, Guretzat zena itzakia bat maionesa jateko. Legatza hona bada ez da bihar maionesarik. Guk gehiago gozatu izan dugu maionesa, Bueno, pobre garela, ez genuen miluzeko zakua irabazit, arduan maionesa jandea. Ibonek eta Beñatek ganora gehiago. Zalantzari gabe. Ondo, Helena Ainhoa erakustaldi egin dute, gure mutilek, beste behar dugu. Neskak, ez demuz moldatzen zaria? Bueno, gaizki ez. Gaizki ez, oso ondo Ainhoa, eta jokorako prest, zatotzien. Oso ondo, badator lehenengoa. Denpora. Ezer esan baino lehen... Proposatu. Proba derantzunen zati. Probatu. Probatu, oso ondo. Pro, eta batu behar zen. Probatu, oso ondo. Basaria probatzeko gauzak? Ez. Probatu zuen... Eta bentsa zauzi milu. Bai, ondo. Legatza maionesarekin probatu zuen? Bai. Oso ona baiet. Helene... Nahiago labea nik, Bai, Bueno. Ondo. Niri bakarrik gustatzen zait maionesa platoetan? Ez, neuri bai, legatza hona bada. Pekatu da. A ber. Lehorrekoa garenok, badakizu. Bigarren eroglifikoa, denpora. 3, 2, 1.
Asi. Ez. Zer ikusten da? Presa. Presa bat erantzunen esati. Aurretik zer? Monja. Goian zer dago? Horra, inoak zerbait esan du. Monja. Bale, beste batera? Monprest. Monpresa. Ez. Sor. Monja genuen, baina bestera batera esan da sorpresa asmatu dugu, baina sorpresa ez. Hirubi bat sorpresa. Bueno. Izen polita da, monja bat entzat, Bai. Sorpresa. Bai. Ha! Beti hortxe. Atean ezkutatuta, Hirugarren erolifikoa behar dugu. Elena Ainoa, bai ezta? Bai. Venga, guazen. Hirugarrena dator, denpora. Botere handia du. Zer ikusten da? Ursulak. Ursu. Lak. Ursulak. Oso ondo, Ura ikusten genuen, zua ikusten genuen, eta latala Ursulak. Bonterleien. Izango da. Bueno, beste boteretxure ematere izango da, Ursula Korbero. Eta ere, boteretsua bere moduan. Oso ondo. Eta boteretsua Ursula nire bizilagun bat, orain momentu honetan, bai, portaleko zuzendari edo kargudun daugaguna. Aurrekoan kejatu zen etxean oiuka ari ginela eta esan nion, Ursula ari ginen ni luza ikusten. Eta horrek emozionatzen gaitu. Eta puntuak banatzeak ere bai. 60 puntu zuek! Ondo! Datu biografiko bat da edo gidoiari moldatuta asmatu duzu zer? Nik asmatu ez, baina esan nahi dut, 9:30 hamarterdietara bitartean orain etxeetan bestelako zarata bat entzuten da. Bai, Ursula bada, zure teilapekue? Ez. Baina Eugenio bai, bezarkada bat Eugenio. Txalobero bat Eugenioarentzat. Bide batez, jatorra pixka bat biurria ere bai. Bai, Esaldi biurrietarakoa, zugu orain. Eugenio ere moldatuko litzateke ondo. Ibon eta Beñat ere bai, Bai. Esaldiak antolatzen, bokalez osatzen. Erakusteko momentua? Hori da? Ikusiko dugu bai. Ea ba, biok prest? Bai. Lehenbizikoa, denbora. Uxue. Ez? Elurretan. Elurretan. Uxue Alberdik. Ez, elurretan. Jarri. Zuen. Uxue Alberdik. Uxue Alberdik. Eleberrietako. Bere eleberrietako. Batean. Batean, hori bai. Batean. No. Osondo, tipitapa elkarlani, Da. Osondo, bikain. Anaiak diru dizue. Bai, Bokalak orain? Bai. Demora. Beak. Ez da beak. Behiak. Behiak. Jazteko. Ez da jaz. Jezteko. Jezteko. Erosoagoa da. Erosoagoa da. Txikia. Handiak. Traba egin dezake. Traba egin dezake. Oso ondo. Esaldiak antolatzera berriz. Hirugarrena. Denbora. Oikoena. Ez. Batzuetan. Oikoena. Batzuetan. Izan. Ez. Batzuetan. Bizkarra. Edo. Batzuetan bizkarra edo. Hankakoa. Ez. Besoak. Izan. Litzake. Eta oikoena lau. Oikoena. Hankakoa da. Lau hankakoa da hori bai. Oso. Bikain guez. Dana asmatzen, pistak ere jasotzen, oso ondo. Ea azken ere osatzen duzuen. Bokalen bila. Denbora. Arruntak. Merke dira. Merkeak dira. Baina. Goma. Ez da go. Idazten da. Gamerrenka. Deritzo. Gameraren. Gamerrenek, geimerrak. Hortze trabatu gara, baina oso ondo. 3 asmatuta 80 puntu Ibon eta Beñat zuen markagailura eta asmatutako pistak. Elurretan jarri zuen Uxue Alberdik bere eleberrietako batean, behiak jazteko erosoagoa da txikia, handiak traba egin dezake, batzuetan bizkarra edo besoak izan ditzake eta ohikoena lauankakoa da, zeri buruz ari gara. Claro, bai, besoa bizkarra. Bai. Aulkia. Aulkia, ikus dezagun. Oso ondo! Arruntak merkeak dira, geimerrenek dirutza balio dezakete. Bereziak diren, Bai, ondo? Oso ondo, Ibon Beñat, ze moduz? Ondo, guztua. Zegerinak egin eta komodina. Oida. Ja, gero sokatiran erabiltzeko ez dugu nahi duzunean, oso ondo. Helen eta Ainoa zuek zer moduz? Bueno, saioko gara. Gogotxu, eza? Bai. Lehenbizikoz, esaldiak antolatzera, dena ea ordenean eta txukun egiten dugun, batzuk antolatu, besteak bokalez osatu. Lehenbizikoaren txanda, denbora.
Lokarrien. Ez, Oinetakoak. oinetakoak. Azpian. Ez, oinetakoak. Lotzen. Lotzen. Direnean. Direnean. Azpian. Gelditu. Lotzen direnean. Azpian. Ez, Lokarrien. lokarrien. Lokarren azpian gelditu hoi da. Bai, Hori bai. bale. Eta martxa hartu denean, hobe segi dezala berak. Ainhoa, ondo, Ondo erdo. hori zinen eta. Primeran, bokalak orain. Prest, demora. Kanpotik. Ez, kamp bai, peta gero bokalak. Kampiñak. Kanpaiek. Kanpai, Kanpaiko. ez kanpai. Eta beste bokal bat? Pai. Kanpaiak. Ak, kanpaiak. Bokal bat azeran. Kanpaiak. Urrunetik. Entzun. Kanpaiak. Bueno, hau kanpaiak jauretik. Kanpai soinue asko gustitzen zait. Bai. Bai, Elizeko orduek eta, ez? Baina ordu txikitan eta ez, eh? Niri beti. Bai, esnatzen bazaitu ere bai? Nahi esnatzen ja. Uf, bueno, Bai, ja, ohituta. zuek esna, eh? Eta erne, hirugarren esaldia, denbora. Bere puntan. Itzen. Itzen, Puntan. Itzen bat. itzen bat. Puntan dugunean. Ez, itzen bat. Punta. Bere Itzen bat. puntan. Itzen bat. Ekarri. Ekarri. Itzen bat ekarri. Ez, Ezin Ezin dugunean. dugunean. Bere puntan eduki. bere puntan. Edukitzen dugu. Edukitzen dugu bai! Hortxe, mugan. Ondo, eta gure publikoa bikain. Oso. Maitasuna erakutsiz. Gure Ez dakit berriz ere aipatu dugun Urretxindorra ikastolakoak direla! Bai. Bai. Eta azkenaren txanda orain. Bokalak berriz ere, jokoan, ados, demora. Izan Daiteke. Daiteke. Izan luzea. daiteke, luzea. Gaztea. Ez, No. ez da gaztea. Jeta gero bi bokal. Probatu. Gaiztoa. Gaiztoa. Gaiztoa, lehorra. Lehorra. Edo guztia. Lehorra da guztia, bai! Bikain. Bikain, txalo zaparra da. Eta irupiz asmatuta, 50 puntu zuen markagailura. Ondo, Neskak eta arrastoek diote, oinetakoak lotzen direnean, lokarrien azpian gelditu ohi da, itzen bat ekarri ezin dugunean bere puntan edukitzen dugu, izan daiteke luzea, gaiztoa, lehorra edo guztia. Zer da? Mingaina. Gaina. Mingaina, ikus dezagun. Bai! Komodina! Eta luzea gainera, sai honetan agintzen den moduan, eta markagailuak Ibonek eta Beñatek 280 puntu, Helenek eta Ainhoak 180. Birikoteak komodinarekin, neskak zeuekin hasiko gara, badator sokatira. Helene, Ainhoa, nork erantzungo dizkit galderak? Helenek. Helene indartsu. Bai. Ainhoaren erantzunak hobeto entzuten ditut eta. Helene, zeuk bat Bai, indarra. Prest, neskak? Bai. Guazen, denfara. Nola deitzen zaio kontakizunak keinuen bidez irudikatzen dituen artistari? Mimoa. Osondo? Ibon eta Beñat, denpora. Zeren argia islatzen du ilargiak? Eguzkiren. Osondo. Neskak? Zuen txanda, denpora. Marino Lejarretak turreko zenbat etapa irabazi zituen. 20. Bat, zein da lehorrean arrantza egiten dakien animalia? Paso. Astoa, zein herrialdetan aurkitu dituzte Europako dinosauro handienaren aztarnak? Paso. Portugalen, Perurenak lepoan sarri du jarria, zer da? Arria. Arria, osondo. Errima eta guzti, aurreko erantzun batek, arrantzarenak trampaz dugan, astoak arrantza egiten duelako noski. Eta azkenean, bat zuzen eman dugu, baina ordurako puntu sorta ederra galduta, beste aldera pasata, momentu honetan markagailuak erabat iraulita, 356 puntu, eta zuek, bestaldean, Helen eta Ainhoa, 114. Komoinak erabiltzeko daude, Ibon eta Beñat, zuen txanda orain, 86 segundo horretik. Denpora, nola deitzen zaio sutondoan kebidetik zintzilik dagoen pertza eskaigitzeko kateari? Paso. Laratza, Euskal Herriko egun bakarreko zein txirrindularitza proba dago UCI Pro Tour zirkuituan? Donostiako klasika. Osondo. Bikain, eta kirol zaletasuna lagun izan duzu hor. Bigarrenean, zuzen eman da, Helen eta Ainhoa, komeni da,
albezain pronto asmatzea, paso egitekotan azkar egitea, eta bestela, komodina ere erabiltzea hor dagota. Neskak denpora, zer da gazta bat lau puska egin ostean, horietako bakoitza dena? Laurdena. Oso, no? Ibon Beñat, denpora, zein lurraldetan dago Sara? Nafarroan. Lapurdin, zein zenbaki saiestuko duzu? Triskaidekafobia baduzu? Mairu. Oso ondo? Ezaguna zenuten, fobia hori, izena ere Ez bitxia baino, du. zenbaki bat fobio ukitzekotan, Mairu. Triskaidekafobia, 13 zenbakiari beldurra. 3 batzuk badaude, hemen. 303, Ibon eta Beñaten markagailuan, oietxek euren puntuak. Eta minutu eskas proba amaitzeko, Helen eta Ainoa gogoan izan oraindik ere, komodina erabiltzeko dagoela. Neskak, denpora, nola esaten zaio erabilitako zerbait berriz ere erabiltzeari? Bertiklatea. Oso ondo. Ibon Beñat, denpora, zein da Europan gehien hitz egiten den hizkuntza? Ingelesa. Errusiera, zein eskultorek egin zituen Arantzazuko apostoluak? Paso. Oteizak, zein Euskal Herritarrek irabazi zuen gazte mailan Wimbledon 2021 urtean? Edurne... Ez. Komodina. Komodina. Anemintegik, komodina erabili dugu, bale, denpora, gelditu dugu. Egia hor, Oteizak 14 apostolo ere egin zituela, hor kale egin dugu, komodina erabili duzu hori bai, eta ondo erabilia gainera, 36 segundo faltan, eta berdintzera egin duten nabarmen orain markagailuek, 271 alde batean, 209 Helen eta Ainoak, 36 segundo, eta komodinaren jabetza oraindik. Neskak, denpora, nola du izena Euskararen Akademia Ofizialak? Euskaltegia. Euskaltzaindia, zenbat lurreko egun ditu ilargiaren egun batek? Paso. 27, Nafarroako zein herritakoa da beti gazte sokatira taldea. Komodina. Lezakakoa. Lesakarrak ari zen dira tiraka, hauek komodinek ez dute izaten, zuek bai, erabili duzue, agortu duzue dagoeneko, egia da azken txanpa honetan, puntu batzuk galdu ditugula, 22 segundo oraindik, gustagun, Ibon eta Beñat, zer gertatzen den? Denpora, balea urdin baten bihotzak minutuko zenbat aupada egin ditzake urrazpian. 100. 2. Zein zarauztar da munduko surf egokituko txapelduna? Asi muniain. Frantzesena, Aitor Frantzesena. Zer esan nahi dute DBH siglek? Derrigorrezko bigarren hizkuntza. Oso ondo. Horri ez egin digu, Aitor Frantzesenarenak, surfista itxua, sekulako fenomenoa, esarkada bat hemendik, 5 segundo besterik ez, eta gerturatzea aldera egin duten arren, markagailuak berdintzeko, demora gutxi daukagu, Helen eta Ainoa, azken 5 segundotan, estutu, garuna. Neskak, denpora, nola hitz egiten diozu emakume bati ikari bazara? Ian. Noka. Denpora! Eta denpora bukatuta, Ibon eta Beñatek 275 puntu, Ainoak eta Helenek berriz 205! Oso ondo, neskak! No. Bueno, estreinua, txarto ez, Sokatiran behor tira batzuk egin dizkio zuen, markagailuari 205ekin ez da posible izango, baina zen buzko esperientzia, Helene? Politxe. Ondo, Bai. gustora. Bai. Ainoa, lehenengo bat gero, ja ederto. Bai, ja lasaiago eta ja aurrengo egunen berriz tortzeko. Presio hori kenduta, bueltatu berriz, gustora hartuko zaituztegu eta, ados? Gerarte neskak! Eskerrik asko. Aur, aur! Eta beste behin, finalean ditugu bi anaiok, Ibon eta Beñat, zaguaren bila berriz ere, gaur 275 puntu irabazi dituzue, hoiek euro bilakatuta, eta aurrez irabazita daukazuen diru sortari gehituta, denera ja irabazita 7.880 euro. Eta berriketa hau, eta horri guztiari gehitzeko saiakeran gaur zakuan, 535 euro! Bai, beste zaku bat banatu nahi dugu. A ver, ba, posta ematen Beñat, jo. zegoen esku. Publikoak gehiago nahi du. Bideojoko zaliek eta zari, Ez oso. Ez oso. Bai, ez gertatzen den, gaur bideojokoak jolas egiteko arrazoia, zakuaren bilagoaz. Eremuak. PlayStation, Nintendo, Xbox. Ondoren ikusiko ditugun bideojoko saga hauek, jatorrizko banatzailean sailkatzea izango da zuen lana.
Naiz eta gaur egun banatzaile desberdinen plataformetan aurkitu ditzakegun, 3 banatzaile hauetakoren baten eskutik kaleratu ziren lehen aldiz. Lehenengo dator, Minecraft. Igual PlayStation, edo Xbox lehenago. Ni Nintendo nun jarriko, zeu Nintendo nun jarriko. Nintendo manejatzeko Minecraft. Igual PlayStation. Igual. Jarriko de PlayStation. Bai, jarri. Nik PlayStationen guztiak. Bai. Así que, jarriko du. PlayStationen jarri duzue, jarraitu egingo dugu. Urrengoa. Zer da makizu? Ke ba? Halo. Ez dauturez. Nik edo Xbox edo Nintendo. Eta inkluso Xbox. Jartze du Xbox? Bai. Ze... Baina... Xboxera bialdu dugu Halo. Urrengoa. Bloodborne. Nik Xbox emango nion, eta gaur da... Bai. Nik odola. Nik PlayStation. Ez dakit. Bai. Nik odolak intala, ez dakit. Eta ez dizunatzen recient. Osea, nahiko berria da nik. Ez dakit, nik PlayStation bainate, benetan. Entzundakat, launen bati entzunda jot, bazpare PlayStation mango jot, baina ez dakit. Jo ez la bronko otako jaz. PlayStationera bialdu dugu. The Last of Us. Ematen du baita ere hiltzean joku bat. Baina PlayStationera badaude, Call of Duty eta... Nik Xbox. O berriz PlayStation. Nik ez dakizaba berriz PlayStation. Ez dakit, Maiazu berriz PlayStation. Iaik ez. Bietako bat izango igual. Gauron kanetzeko izango baina. Bideo jokoekin jarraituko dugu. Eta badator... Horizon. Hau. Launen entzun diet, seguro. PlayStation. Bai, nik uste diet. Pues maiazu PlayStation berriro. Vale. Bale, tekelen ez da gertu bai. Seguro ez, baina. Ez que takit entzun dakatu. Bialdu dugu, hau ere. Urrengo bideo jokoa, Pikmin. Nintendo. Izena batiko. Nintendo. Bat jartzen. Ez. Nintendora bidali dugu. Eta azken bideo jokoa kokatuko dugu. Eta Metroid izango da. Zasatezu. Ideik ez. Nintendo mate jogu? Ez que... Ez daka... Bueno, ez dakit. Al PlayStation jarriko et. Nik PlayStation nuen jarriko. Baina buena ez una. Nik Nintendo. Nintendo. Bai, ze... Bai, ez. Ez que ez dakigu. Nintendora bidali dugu. Ze moduz? Nahiko galduta. Baina, bueno, a ver. Nahiko galduta bastante... Izen mota bat, joku mota edo. Ongi entzun zaituztegu galduta neu. Galduta guztiz neu. Baina, ez dakit. Dakigu. Esperantza gutxikin. Ez dira banderak. Hoi da. Ia zagertatu den? Jatorrizko banatzaileetan sailkatu behar genituen bideo joko hauek, eta Horizonekin hasiko gara, PlayStationen. Bai, argi? A ber, ba. Bai. Zuzen, frankizia bada, 2 joko ditu oraingoz, lehenbizikoa 2017an kaleratua, bigarrena aurten. The Last of Us, beste bideo joko bat. Ezagutzen dituzue? Ez. Hau ez. Minecraft niko akari. Minecraft bai, zautze dugu, baina... PlayStationen kokatu dugu. Bai? Bai. Zuzen, eta beldurrezko abentura bat da, antza, The Last of Us. Ondo. Metroidekin jarraituko dugu. Nintendon kokatu dugu. Bai? Bai, a ber, ba. Ez que haure, ni behintzat ez dut zautzen. Izenare entzun gabe. Así que... Bai, Nintendoren saga klasiko bat, bide batez. Lehenbiziko jokoa, Mario Bros. Bai. 1986an argitaratu zuten. Pikmin.
Nintendon jarri dugu zergaitik, bainat? Izena, ez dakit, Nintendoa ustez japonesa edo... Bueno, eta Pikmin sonatu dit, kabadaka hortikan... Ez dakit, Pokemonen antzekoa zan, eta botatziarren. Eta Nintendon jarri dugu, zuzen? Osondo, trukakia agertuko da. Zer egingo dugu trukakiarekin? 3 bideojoko? Nik genuke erabeliko. Ez que, ez dakiza Minecraft eta Bloodborne sonatzea jate ez dakit, Hola uste. Hola utziko dugu. Horrela utziko dugu. Aurrekoan balio izan zuen? Halo, Xboxen. Bai? Bai. Zuzen, Xboxaren saga esanguratsuena. Askoren ustez, Halook. Pasaden saioan, zakua irabaziten duten, azken bi hauek zuzen eman da, beste zaku bat irabazteko moduan zinatekete. Publikoak ere eskatu du hori. Kiston txiripa izan bat. Eta oso gertu gaur ere. Bideojoko, PlayStationen jarrita bai bat eta bai bestea. Esate baterako, Bloodborne. Ongi kokatu dugu, PlayStationen? Bai. Eta hortxe daukagu Minecraft, eta esan diguzue, Ibon eta Beñat ezagutzen zenutela bideoa. Bai, Minecraft, bakarra. Nik ordena jutik ezagutzen dut, baina... Nik playan ikusi da bai, badakit ba, hola, baina ez dakit igual Xboxetik lehenago. Eta Nintendoan jolasteko joku bat bezala zaila ikusten dut. Esan dugulako orain, plataforma ezberdinetan aurkitu daitezkela bideojoko hauek, baina galdera zen jatorriz ze plataformetakoa zen, jatorriz zeinen eskutik. Kaleratu ziren lehen aldiz. Minecraft pentsa beste zaku bat eskuratzen duzuela. 595 euro. Hau gaina esperorez, osea, asmatzea deu. Txiripautxo. Bueno. Momentuz bi finaletara iritsi eta bietan gerturatu zarete. Eta zenbat? Minecraft. PlayStationen jarri dugu Minecraft zuzena da PlayStationen. Lastima! Ibon eta Beñat, zer gertu, sekulako lana egina gaur ere, Ibon eta Beñat, gertu izan zarete beste behin, dagoeneko 7.890 euro pilatu da. Ikaragarria, 7.890 euro